Euskal Jaiaren inguruan, zapatuan, udaletxean Gernika Luboko alkateak, Jose Mari Gorroñok, Mexikon ospatu berri den mundu mailako zestapunta txapelketako irabazlei harrera egin zien. Irabazleak Xavier Barandika, Unai Lekerika eta David Iturbe izan dira, Mexikon. Gernikar zestapunta jokalari hauek txapelketa hasi zenean emaitz eskasak izan zituzten partiduak galduz, baina finaleraino heltzea lortu ostean Mexikarren kontra irabazi egin zuten. Gernikako Jaialai zestapunta eskolak beraz, sari garrantzitsua lortu du aipatutako 3 jokalari hauek Mexikon mundu mailako zestapunta txapelketa irabazi ostean.